Bale, bueno, atzaldeon. Zazpirak eta 5 dira eta hasingo gara. Ongi etorri dan hori. Hemen ingurumen jardunaldiako azkeneko hitzaldira, horretik beste 3 egon dira eta hitzaldi saia hau da azkena. Gero badauz beste zuaitz eguna eta irteria eta beste gauzatzu badako, baina hitzaldi txan hau da azkena. Eta ontara etorri da, hemen onduan dakot, Luis Mari Zulaika izasti. Beha da hezkuntzan doktoria eta gaur egun Gasteizen irakasle ezta, EHUn jarduera fisiko eta kirol zientzietan. Orduan, haberse kontain dozkun, beha kirol munduko irakasle da, hortan imiken da, baina, kirolaren mendian, espezin baditzailea, gaixea galdau beste nun baitetik jo baita. Behari jaeko xar eta kontaiteko takixena. Arratzalde guztioi, eta ongitorriak. Ezer baino lehen eskerrak eman antolatzaileei aukera emateagatik nire ikuspegia zabaltzeko eta eskertu zuei nola ez etorri izana. Ostiral arratzaldea, kuadrilako denak hortikan poteatzen eta zuek txapa akademiko bat entzutera. Planazo. Meritua daukazue. Meritua daukazue eta nik uste hori onartu behar dela, saritu behar dela. Bakizue, hitzaldiak entzutera joaten zaretenok, zaretela espezie en vías de extinción. Hori kontuan hartu behar da. Esan duen bezala, ni kirolaria naiz, kirolzalea, nire bizitza guztia aritu naiz kirolaren proselitismoa egiten, bere onurak zabaltzen, jende animatzen kirola egitera eta nire ikerketa guztiak eta divulgazio eta publikazio guztiak hortik handi joazte, baina eskatu zidaten herrian, ea gai honi helduko nion. Hitz eman nun, hitzaldi bat eman nun, eta gero egurra jaso nuen emailez, haber zertan ari nintzen ni nire telatuari herri botatzen, da kirolen aurka hitz egiten, da ez dakiz zer, da dakiz zer. Nik kirolzalea naiz, mendizalea ere bai, eta naturzalea ere bai. Eta nik uste, ez dala egoera eskizofrenikoa, nik uste posible dala bateragarriak direla, kompatiblea direla, eta aldi berean kirolzalea izateaz gain, natura baitatu dezakela eta oreka bat bilatzen saiatu daitekela. Ni hitzaldi txontan saiatuko naiz oreka hori bilatzen, eta suposatzen dut amaieran, batzuk esango duzuela alde batera lerratuko naizela, eta gian beste norbeti esangola, beste aldera gehiagin lerratuko naizela. Bakoitzak bukatu egan zuen ikuspegiekin da zuen ondoriekin jarraitu aurre. Ondo ziga. Atezkaten dago. Listo. Bueno, hor esan duzue txaparik ez botatzeko eta bar. Pixkat egitura edo, hau ikasleek asko eskertzen dute, jakiteko zema falta den bukatzeko da hori. Orduan pixka bat, zerren inguruan hitz egingo dugun edo. Kontzeptotxo batzuk argitu pixka bat, kokatu eztabaida nun mugituko den edo, gero mendiko lasterketak zer diren pixkat aipatu eta kopurua gehiegi gutxiegi zerrote diren, ze kalte negatibo egin dezaketen mendiko lasterketa horiek inguru girarekiko, baina onurak ere izango ote dituzte, eta gero zen neurri hartzen diren lasterketetan kalte horiek ahalik eta txikienak izan ditezen. Eta gero ondorioetan, beti bezala ondorioak segun San Luisito kontatuko bat nik, eta gero zuetako bakoitzak bere ondorioak ere ikiko ditu, eta gero ea mai inguru bat edo eztabaidatxo bat sortzen den, ez da bezala ni ez naiz ingurumen zientzietako aditua, orduan pixkat guztion iritziekin eta ekarpenekin aberazten dugun eztabaidatxo hori. Hasteko aipatu dut kontzeptu batzuk komentatu nahi dituela. Zikita fisikoekin da kilorekin lotuta, batzutan ez dira ondo erabiltzen hauek eta pixkat nabarmentzen nahi ditun. Diepo guztitan denbora pixka bat utziko dut irakurri dezazuen eta gero komentatuko ditut. Bestela geldituko zait inpresioa ikasleak adina kasu egiten duzuela eta ez diazuela kasu egiten da hor behira zaudetela eta horren irakoz egon behar pixka. Usted definizio oso simplea diala, ez dutela komentario gehiagik berezi, baina askotan nahastu egiten ditugu.
Askotan prentzan eta jasotzen duzu, kirolaren onurak osasunerako, eta altzea irakurtzen, eta ez da kirolari buruz hitz egiten ari. Orduan, gauza bada jarduera fisikoa, lanean desplazamentoa eta guztia baliogarri direla, bestia da ariketa fisikoa propio helburu horrekin poltz hartu eta zoazenean igelekura edo gimnasioa eta bat, eta bestia kirola izateko baldintza desente bete behar ditu. Kirola ez da jo zarre gauza. Orduan, bueno, aipatu kulturilla general, besterik gabe. Gazteleraz asko erabiltzen den akronimo bat da Actividades físicas en el medio natural. Euskaraz izango litzateke natur inguruneko jarduera fisikoak. Natur ingurunean burutzen diren jarduera fisikoak. Eta aspaldian turismo aktibo eta turismo berde eta zea dala eta bar asko ugaltzen ari dira. Orduan, honen barruan, sailkapen desberdina daude, autore desberdina daude, 100 baino gehiago bildu dituzte. Sailkapen horietan, azteza zerrendatzen da bat, 100 jarduera desberdin baino gehiago mendian kirol ariketa fisikoen bidez egin daitezkenak eta bar. Ez geha liatuko, baina jakin dezazuen. Eskatu diazue txapa lagu xamar ezetea, baina jakin dezazuen jarduera mota pila bat daudela hortikan honekin lotuta edo. Ohikoenak edo zein dira, ugarienak, hauek izango lirateke. Ez gehiago liatuko honetan, aipatu gaur batez ere zentratuko gea mendiko lasterketetan. Dialako, pixkat hemen gure artean edo Euskal Herrian edo, edapen handina dutenak, modan jarri direnak, eta zenbait kolektibo gehien keskatzen dituztenak, bere gehiagizko praktika balizko hori edo. Orduan, lehenik eta ben, gaurko hitzaldiaren testu ingurua edo kontestua argitzaldea, helduko diogu bigarren atal honetan, eta hemen, Suso Donostiarrak, behin baino gehiotan bota du ideia hau. Ideia subjektiboak eztabaidagarriak dira, baina bea izen zen, lehenengo eskalatzen hasi zen hemen Gipuzkoan eta barra aintzindari etereko bat, eta beak esaten du, garaiarekin izugarri aldatu dela gaur egungo egoera. Eta ez bakarrik teknika eta materialean, baizik eta ikuspegian, filosofian, nola ulertzen den mendizaletasuna eta nola ulertzen den eskalada eta bar. Nola gaur egun gehiago batzuk diela kaza 8000, eta ez da izar, eta rekorra, eta marka, eta orduan lehen jute zela disfrutatzea, ondo pasatzea, eta besterik gabe. Eta mendirteretan egoten zala autobus bat montatu, dana gustura jun, talde lanean etorri, eta beste giro bat, eta beste talde lan bat, eta beste gauza bat. Gaur egun ja asko aldatu dela gara eta zanetikan. Mendizale tradizionalaren irudi bat hartzeko edo, Xebe Peña iritu iztean aukeratzea. Orduan, mendizale tradizionalean ulertu izan du da, presari gabe, deskonektatzea, katarse funtzio hori, ordulari etxean utzi eta presari gabe kezkari ondo pasatzea, ibili, bukatu, beltatu, satua eta gaztaun eramaten eskola maiketarako hobe, eta zerbait interesgarra ikusizko bargazkiak ateatzen da gelditu beharraina denbora, eta ikuspegi hori, mentalidade hori, filosofi hori. Badirudi, gaur egun, batez ere mendila gazteak erakarri nahi balin baitugu, beste zerbait sartu gara daukagula. Eta hor badirudi, beste mentalide bat datorkigula. Kronometroakin, pulsometroakin, azelerometroakin, jata euroman, daia emandako denboa sartzen garen, eta bar. Dia bi paradigma, orduan, bakoitzak ikusiko du, zein den guztukoa, zein da nona, danak onartu berdean, baina bintzat, konstiente izan, beste mentalidade bat dela. Ez dela lehenoko ikuspegia, lehenoko baloreak. Gogoan dut, nola Pirenaikan batek idazten zuen, norbaitek proposatuko balu, Louvre museoa ea nork denbora gutxiagoan ikusten duen, esango lietekela, lekuzkan popisa egiten ari dela, ez duela ulertu zertarako den hori. Hori dela, disfrutatzeko, gozatzeko, lasai eseri, behatu, gozatu horretaz, eta inolako presik gabe, jasotzeko satisfazio hori, ezta? Orduan, batzuk kritikoak dira ikuspegi honekin mendia, beste batzuk esaten dute hori dela gustukoa dutena, orduan, printzipioz, mendian guztientzako lekua dago, eta ikuspegi guztiak onartu behar dira. Bakoitzak aukeratuko du, zer nahi duen da nola nahi duen.
Arantza Lazortegik Pireneika saria jaso zuenean, aurten hitz hauek bota zituen. Eta nik uste jasotzen dutela aipatutako kezka hori, eta horretik bildu ditut hemen. Uste komentario gehiago ez dutela merezi. Reino Mesnerrek liburu asko argitaratu ditu, eta horietako bat euskeratu dago, zugak dauka, zaindu dezagun mendila. Eta hor, gauza interesgarri asko botatzen ditu, orduan esaldi batzuk jasoen ditut. Esan da bezala, bi ikuspegi horiek. Mendian, garai batean, presari gabe lasai bitzata bat, eta gaur egun deportibizazio horrek ekarri duen ikuspegi aldaketa eta bar. Jende esanguratsu gehiago, adierazgarri gehiago, bere iritzi ematen dula, nolabait bi ikuspegien artean beraiek ze balorazio ematen duten. Esan da bezala, bakoitzak beri emango du. Denok ezagutuko dugu Pierre de Coubertin olimpismo modernoaren gurasuak botatako Citius Altius Fortius. Lehel hori kirolaren ikuspegiaren arabera. Juan Jose Bastianek buelta ematen dio esaldi horrei, eta esaten du mendian saiatu behar garela ahalik eta urrutien juten, baina ahalik eta lasaien ibiltzen, eta presari gabe eta ingurunea urbanizatu gabe. Dagoen bezala utziaz gauzak. Bueno, eta ja, atal honekin bukatzeko, helduko diegu mendiko lasterketen gaiari. Bizkat, kolektibo bat kezkatuta dago, mendiko lasterketak hartzen ari dian indarrarekin, eta makrokonzentrazio horiek ingurumenean izan dezaketen kaltearekin. Oso era simplean azalduta, mendiko lasterketak 3 multzotan sailkatzen dira, mendiko lasterketa arruntak izan dezagun, luzeagoak direnak ultrak edo zendatuakoak, eta besteak kilometro vertikalak, bere baldintza dauzkate, erakunde bakoitza bere baldintza jartzen dizkio, guain ez xehetasunetan sartuko, baina 3 sailkapen horiek, karrera arruntak, luzeagoak ultrak, eta kilometro vertikalak. Hitzaldi honetarako dokumentatzen aritu nahi sortikan, ate asko jo ditut, eta batzutan ez diate informazio gehiegi emana izan, ni aurkeztu itenun zertarako nenuen informazio hori, eta orduan, kaso guztietan ez diate eskatutako informazio guzti eman. Sentitzen dut hor bukatzea, hor datu bilketa hori, baina esan da bezala ez dizkiate eskuratu arazi edo eskuragarri utzi eskatutako datu guztiak edo. Uste danok konstiente garela, aspaldian modan jarri dela eta izugarrizko gorakada dihoala parte hartzean, bai lasterketa kopuruan eta batez ere bai partaidetza kopuruan. Horietako lasterketa asko babesgunetan egiten dira. Babesguneak sailkapen mota desberdina daude, guaino horrez gazartuko, baina karrera asko, lasterketa asko, burutzen dira zuzen ere, ez mendian besterik gabe, baizik eta bereziki propio, arau bereziak dauzkaten gune, bioanistasunagatik gogorde beharreko araudi propioa ezarritako horrelako unetan kokatzen dira askotan lasterketa asko. Hortik topatu dituten estadistika batzuk eta zenbaki batzuk edo pixkat hori kuantifikatzeko. Babesgune batzuk dira oso zabalak eta bar, beste batzuk dira txikiagoak, Gipuzkoan noski baukiko ditugu txikiagoak eta bar, baina batzutan eremu horren barruan zenbat lasterketa korritzen dian urtean zehar, bada izugarrikeri bat. Badekit urtea antzinakoa dela, baina eskeste berriagorik topatu, eta orduan adibide moduan topatu nun, eta jaso egin nun. Nafarroa bezalako lurralde batean, urte betian, urtero, zenbat lasterketa korritzen dien eta bar. Arabako datuak,
ENP, entornos naturales protegidos, eta hemen, bueno, bizikletakoak ere sartuta daude, kolore desberdinekin, bereiztuta daude, baina, bueno, ikusten datu bilketa pandemia garaira arte dela, esan nahi da beti pandemia eskerostik, hauntzan mendira jotzen duen bezala, gizakiok ere asko ugaldu dugula mendirako joera, orduan, progresio hori gorantz joango litzateke. Eta ja, azten geha arazoari heltzen. Baina, hain kaltegarri alda korrika joatean mendira edo. Ingurumenari hainbesteko kalte egiten altzaio edo. 2012an, La Vanguardian, bi orrialdeko korrika bat etorri zen, erreportai bat etorri zen. Eta hori zentzan, pixka bat, eztabaida honen edo, hasiera edo pistoletazo de salida, edo nolabait komunikabideetan publikoki gai honei heltzea. Orduan, hasi izan honen inguruan eztabaidatzen, haserre zegoen jendia, kontrako argudioak, aldekoak, eta, geroztikan, junda hori gehiago garatzen, gehiago zabaltzen. Ez da loturari mendilasterketekin, baina berrian etorri zen erreportai bat hegazti honen inguruan. Eta Arantzadik ornitologoak, datu guztiak eta informazio guztia eman ondoren edo, bukan egiten zuten galdera bat, ze aurkari, ze erasotzaile edo zeuzkan espezie honek edo. Eta aipatuzun guztiak ere ziela gizakiaren eragine sorturikoak. Eta hor, aipatzen zigun, zerren azkeneko lekuan edo, kabi ere muetan egiten dien SMK kirol jarduera. Ni dakat konfiantza baso zain batekin, eta arka aipatzen zian, berei normalki kontrolatuta eukitzen dituztela, ezagutzen dutela edo, espezioa zenbait bitxi edo, nun daukaten kabia, nun bizi diran, nun daukaten. Informazio hori ez dutela zabaltzen, segun eta ze eskutara iritsi, badakigu nola erabilia izan zitekeen edo. Orduan, zenbait kasutan jasotzen dituztenean lasterketa baten eskaera, ibilbidea baitzen dutela, eta esaten dietela, zati hau beste nunbaitea desbideatu, hemendik ez pasa. Orduan, antolatzaileak batzutan, azartu dute ze txorakeri, ez eta. Orduan, ezin dutela informazio gehiago eman, baina bintzat zergatik, zenbait unetan, zergatikan hortik desbideratu arazi egiten dituzten edo, berei badakitelako gune hortan zer dagoen edo. Eta ze kaltera egiten du eragin lezake, hainbeste jende korrika mendia jotea eta bar? Landariekiko, puskatu, zapaldu, eraldatu, egin daitekela, edo baita ere, oinetako azpian edo, eraman beste leku baten ibili balin bazara, handikan etorri desinfektatu gabe, gertatu daitekela, hango gauzak honea zabaltzea eta horrelako kontua. Lurzoruari dagokenez, materia organikoa gutxitzea, erosionatzea, igatzea, lur asko zapaltzen bali bezu, ez da filtrazioak aldera azten du, orduan ura ezin daiteke pasa, sustraiak ezin daitezke sartu, eta beste zenbait kontu. Urari dagokionez, zikindu, kutsatu, aldatu, faunari dagokionez, animaliak usatzea, ingurua oztopatzea, astoratu, eta bar. Aipatu, gomendioak eta ematen diranean insistitzen dela, aldala gauez ez dadila izan kirol proba edo. Animaliak ohituta daudela, animali mota asko, egunez, gizakiak eta horri biliko diala, eta geldirik egoten, eta gauez ateratzen dira bere ohiko bizitza egitea. Horrelakotan, jende momentu horrek, eragin kaltegarri handia egin dezakela. Zarataren kontua, nire eskualdeko prentza lokalean duela gutxi mendiko lasterketa baten informazioa eta bar, eta han argitaratuta, eta eskatzen da horroik ez egiteko eta zarata gutxi ateratzeko lasterketan zehar eta bar. Segun ze lasterketan izan bali mazaretean jende animatzen edo, hori ipurdia jartzen zaizu horrelako bulia, horrelako zena eta bar, orduan, zaborraren kontua, hau zarra da gero aterako zaigu berriz gai hau. Zenbait lasterketarako, zenbait jende mugitu arazten dan, babestutako ingurune naturlo horretara eta bar.
eta araudi propioa daukate babesteko eta bar, eta gero zeme kasutan itea, egun horretan salbuespena, zeren bestela zinezkoa litzateke karrera hori aurrera eramatea. Denbora tarte uzten dugu pixkat irakurtzeko. Tipo hau da, Valentziako Unibertsitateko katedratiko bat. Hango irakasle eta ikerlaria. Eta honek nazioartean mailako ikerketa asko egiten ditu beste unibertsitateekin elkarlanean, eta hau dago espezializatuta batez ere basamortuek nola aurreratzen duten urtez urte, hau da, denborarekin ikerketa longitudinaletan, luzerako ikerketetan nola idean basamortuak handitzen, ugaltzen eta bar. Honek egiten du eremuaren azterketa, basoa zenbat dagoen eta nola idan denborarekin hori murrizten, zabaltzen eta bar. Eta artikulu bat intzun, ikerketa bat intzun, Valentziko herri batian mendilasterketa bat sortu zuten. Eta hasi zian, urteamen mendilasterketa hori egiten. Eta sorrerako 4 urteetan ze bilakare esan zuen ibilbide horrek. Lasterketan erabiltzen zuten ibilbide hori, aztertu zuen, karrera sortu eta hurrengo 4 urteetan. Valentziko herri txiki batean, Valentziko lasterketa hori. Eta aztertu zuen, lagin bezala, muestreo bezala edo hartu zuen, kilometro danetan, 3 eremu mota. Aldapa iparraldea matezuna, aldapa hegoaldea beira zegoena, eta gordekan, lauan, lantadan. Eta erabiltzen zuen teknika, horrelako erabili dute hori nazioartean edo norketa tresna hori baliatuta dago. Lagin batzuk hartu, bakoitzetik hartu zuen 50 metro inguru. Aldapa iparraldea, bakoitzetik 50 metro inguru edo. Eta horretan zen, metro bakoitzean, baina ikusiko dugu, horizontalian neurtu 10 zentimetro ero sakonera, hau da, bihatxurrera, jendia zapaltzen duen bidezidorra edo bihatxur hori, nola ari dan gastatzen, nola ari dan gesten. Orduan, zabaleroan 10 zentimetro ero, eta metro ero neurketa egiten zuen hori. Metro honetan, aber nola di joan gesten, handik metro batea, aber nola di joan jertzen. Orduan, laginak hartzen zituen, bakoitzetik 50 metroko lagina, eta bakoitzan, izan da bezala, horrelako neurketa egiten zituen. Hortikan volumena ateratzen duzu, eta inguruan batez bestekoa dentzidadea lurraren nola dagoen atera, eta volumenarekin jakinda ze dentzidade daukan leku horretan, hortik ateratzen duzu urtean zen masa galtzen ari dan bidetzur hori. Eremu hori urtean zenbat masa, zenbat lur ari dan galtzen. Pila, tabla, grafika dauzkat azea eta bar, orduan nik hemen bakarrak arri dut, baina, da artikulo zientifikatu 21 orrialde, pila, datu, pila, eta orduan, ondorio estatzen zuna zan, zenbat galtzen zan, zenbat masa galtzen zan terreno horretan, eta ondorioa esaldi hau zan. Alegia, eremu horretan, lur horretan, karrera horren eragina, esan lur horrentzat etzala jasangarria, lur hori etzala gai, berreskuratzeko, regeneratzeko hainbeste materia organika ikusita zenbat gastatzen zen. Ikerketen ondorietan, kontu zilibergea, ondorioek estrapolatzeko garaian. Hau da, leku batean emaitza bat ateratzeak ez du esan nahi horrek frogatzen duenik horrela denik. Horrek izaten nahi du, lur horretan, eremu horretan baldintza horiekin neurtuta frogatu dela hori horrela dela. Baina horrek ez dizu nahi, beste ezetasun batekin, beste klima batekin, beste lur konposaketa batekin, emaitza berdin izango denik. Orduan behak ezatezun, horko lurra oso lur gutxi dagola, oso harina dela, mea dela, aitzaraino dagoen materia organikoa. Eta hor dagoen klimarekin, da hor dagoen egoeran oso zaila dela regeneratzea eta berreskuratzea. Beste leku batean baldintzak oso desberdinak izango dira. Orduan, leku horretarako neurtuta, kuantifikatuta eta frogatuta, behak hori izatzen ezinezkoa dela hori bere kabuz naturak birsortzea materia organika kopuru hori. Beste ikerketa bat, beste estudio bat. Hau, Gironako diputazioak egin zuen, eta babestutako lurgune oso zabal oso handi bat ikertu zuen, nola zegoen. Eta mendiko lasterketek ze eragin egiten zuten ikuspegi geologikotik eremu horretan.
Eta estudio horren ondoren, emaitzak izan zian, hau laurei folio, ez da izan totxo lodi bada edo, eta emaitzak izan zian, orokorrian onargarria zela jasaten zuen eragina. Mendi lasterketa horiek eragiten zuen karga, lur hori gai zela horrei erantzuteko. Aceptable atatzen zen maila sailkapenean. Baina, aipatzen zituen, 6 puntu non hor bai esku hartzeak, interbentzioak egin beharko zirela, berreskuratzeko, lehen goratzeko, lehen zegoen maila materia organikoarena eta bar. Baina zian, leku konkretua, ez da ginun errekako, ez da gize leku, ez da... Orduan, orokorrean esaten zuen, onargarria da, baina zenbait leku zehatzetan, leku txiki batzutan, hor bai zerbait inberko dela, jasan duen eragin negatibo horrei, erantzuteko eta lehenoko mailetara iristeko. Eta gero ikusiko duen bezala, mendi lasterketak antolatzaileek baimen eskatu behar dute. Administrazio publikoari, mendi lasterketa bat egin nahi dugu. Eta baldintza batzuk eskatzen zaie. Data, ibilbidea, ze natur aberastasuna dagoen inguruan, ze neurri hartuko dituzten kaltea gutxitzeko, hori justifikatu behar dute eta txosten bat egin behar dute baimen eskatzeko. Eta natur taldetatik eta batzuk da, baina hori paripe hutsa da, danei baiezko ematen diete, orduan, bueno, hemen adibiditxo batzuk, nolabait, beti ez dela barra libre, dana argi berdea beti etzaila ematen. Gero sakonduko dagoenen inguruan, baina estatu mailan pertsona ospetsu batek borroka honetan, lortu zuen muga jartzen hastea lehenengo aldiz. Zer ordu arte kopuruetan etzan inskripzion libre, apuntatzen ziren guztiak dana barrura. Gero hasi zian muga jartzen, hemendik aurrera pertsona egitzun eskaren ondoren. Baina, berak esatezun ja, eskarra mugatu dute. Mugatzen hasi da bai jarri, 1500, orduan, baina, bueno, hemendik aurrera mintzat hasi zian muga jartzen. Bigarrengo hortan, intzuten lasterketa hori debekatu. Hala, bertako elkarte horrek, Fondo para la Protección de Animales Salvajes dalako horrek, epaileen gana jo zuen eta sartu zuen, debekatzeko lasterketa hori, zeren pasatzen zala, gizakientzako debekatuta zegoen gune batien. Hartza berreskuratzeko gune bat edo dagoela han oinezkoak pasatzea debekatuta dagoena eta bat, eta mendi lasterketan arira, esan zuela, baina egun horretan pasa daiteke. Eta jarri zuela horren barotik edo. Eta epaileak, aste bete falta zela edo, epaileak esan zuela, hemendik ezin da pasa, lasterketan fuera, bertan bera. Bizkaian ere, enkarterrietan edo, alimotxea babeste aldera edo, lasterketa baina bertan bera gelditu da. Eta, Pagoetako Parke Naturalean, orientazioko lasterketa egiten da urtero, urtean bat baino gehiago, baina, batez ere, eta ja horkoak esan diete, azkenengoa indutela. Hor, gehiago ez dietela onartuko hori egitea eta bat. Beste lasterketa bat, hau ere atzera boten zuten, nik azkenengoa topatu eta interneten 2022an, geroztik ez dut topatu. Baina, itezan kobasulo baten barrutik pasara, zi. Kilometro askokoa zan, eta une batean, zekan sarrera bat eta beste irtera posible bat aurrera jarraitu gabe. Orduan, eta administrazio publikoa babeste zuen, da sustatzen zuen da bat, baina, alako batean konturatu ziren, korrika egiteko bazen dela leko gehiago, eta leizezuloa, pakean utzi beharko zala eta bar. Orain arte aritu gara, eragin negatiboak edo kalteak edo aipatzen, kalteak bakarrik izango balitu, muerto el perro sakabo la rabia, ez? Debekatu eta punto, ez? Orduan, hemen bat, esan deun bezala, beti kirola bultzatzen da, kirola non urak sustatzen eta barra eritu izan du da, txapa oso luzea gaina, gaur ez dakate morik, ez nahi sortan hasiko, deno dakigu, kirola itea ona dela, administrazioen eginkizunetariko bat dala, hiritarrak sedentarioak ez ditezela izan eta animatzea jarduera fisikoa egitea danen onerako eta bar, orduan ez desakonduko horretan, baina garbi zen behar dugu, argudio hori ere hor dagoela. Osasuna hobetze aldera, zer esanik ez daka zerrikusirik hiri barruan, kalean egitea, edo horrelako inguru natural baten egitea. Badaude ikerketak frogatzen dutena, ongizate emozional bat ere jasotzen duzuna, ez daka zerrikusirik asfalto gainean etxetarten egin, edo baso baten galdutak horrek egitea edo horren onurak erabat ezberdina dira.
guk jendea naturaren gana hurbiltzen bali baitugu, lortzen bali baitugu hiritarrak, bari urbanitas hori utzi eta mendira jotzea, hariko gara lortzen horiek sensibilizatzea, kontzientizatzea, ze garrantzitsua den natura, ze onura dituen, ze balio duen, eta beren jarrera aldatzen ez den, azken finean, naturarekiko eta neurri horiek baliagarriak direla eta hori bultzatzeko eta bar. Eta, bueno, askotan nahitu deula Espainia profunda eta ustutzen nahi dela, la Espainia vazia eta lako kontak eta bar, baina ez da hango kontua bakarrik. Hemen Nafarroan egontzan sail bat, nola gune euskalduna zuzen ere ustutzen ari zaigula, eta Gipuzkoan bertan ere herri txikiak ustutzen ari zaizkigula, eta bar. Orduan, naturgunetan zenbait iturri ekonomiko edo jarduerako sustatzea edo onuragarri izan daiteke zentzu askotan. Orduan, beti bezala oreka bilatu beharko da, baina bintzat mendi lasterketak ere positiboak dira hiritarrentzako. Orduan, inberko da, bi alboak behiratu erabakiak hartzeko garaien. Bueno, pixkat komentatu duguna hori, saiatu behar garela hiritarrak naturara hurbiltzen onura asko dakaskelako guztientzako. Bueno, orduan, esan da bezala oso asaletik aipatuko dugu onuren atalau, baina esan da bezala onuren atalekin monografiko oso luzeak egin daitezke. Baina, bueno, gaur ez gehartan sartuko. Duela gutxi Zimazuben dokumental batean edo torri zitzaigun hemen asti daukagun bezala gure erkidegoan itsas, ozeanografia ikartzeko eta zaintzeko eta bar, estatu mailako elkarteak dauka bere erakunde propioa eta horrek besteak beste dauka Ajo eta Kantabriako itsasgune horietan edo proiektu bat eginda eta proiektu horren erabiltzen duten leloa edo hori da. Gu nahi bali badeu hiritarrak horren alde egotea, hori bultzatzea, hori maitatzea, inberko dena da lehendabizi ezagutzera eman. Eta ezagutzera emanteko horrelako ekimenak edo, eventuak edo, interesgarria herritarrak ezagutu dezaten nolakoa den zer dagoen hor. Oso motxian beraz, esan dut, lasterketek ekaritzaketen onurak eta bar, eta orduan, pasako gara urrungo atalera da, eta mendi lasterketa bat antolatzen deunean edo, ze neurri hartzen dira ahalik eta inpakto gutxiena izan dezan inguru giroan. Irakurtzen uzten dizuet pixka bat. Manuel Oñorbe hau, edo más conocido Manuel Medio Ambiente, da, ikusten duzuenez, pertsonak oso jantzia ingurumen zientzietan, formakuntza handia duena, oso ondo ezagutzen duena gaia, aditua, eta lortu du bere bokazioa militantzia bere lanarekin uztartzea. Orduan, bea, eta bere azpien dauzkan langile taldekin eta bat, hain zuzen horretan aritzen dira. Natura zaintzen, babesguneak sustatzen, zen neurri hartu daiteken egora hobetzeko, eta bar. Eta blog oso aberetza dauka, eta hau asko sartu da mendi lasterketaren kontuakin, egurra ematen, da proposamenak botatzen, eta bar. Lehen aipatu duguna posetzeko maratoiatu egiten, hau izen zan, nolabait, mutura sartu zuna, eta hori ere egin zuen, eta bar. Baina pertsona horren beste ezaugarri bat kontatuko dizuet. Bea mendiko lasterketaria da. Lehen aipatu dugu berak zenbat lan egiten duen naturan alde eta ingurumena zaintzen da bat, baina beak parte hartzen du mendiko karreretan. Bateragarria da zuk natura maite izatea eta bat, baina aldi berean zuri gustatzea korrika egitea eta zea eta bat. Pertsona horre bultzatuta, intzan ikerketa bat, estudio piloto edo hor ideiak hartzeko, gero nola egin daiteken beste guztietara zabalduta, aplikatuta horko neurriak eta bat. Hor nago izan zen aintzindaria eta hemen egin zen urratz hauen jorratu ziren.
lasterketa, mendi lasterketa honek ze diru eragindu batean da bestean, ze balio dauden ingurumen honetan, ze bioanistasuna dago lasterketa parte hartzen duen ibilbidean zehar, nondik nora joan eta nolakoa den, ze kalte egin dezakeen eremu honetan hainbeste jende sartzea korrika eta bar, ze neurri hartu daitezke kalte hori ahalik eta txikin esan dadin, eta gero balantzea ea leku honetan onargarria den horrelako evento bat sartzea edo leku honetan hau bertan berak gelditu beharko litzateken edo. Hau izan zen, honek diseinatuzun prozedura. Oain pixkat ikusiko dugu zehatzago edo. Orduan berak taula hau, matriz hau sortuzun hori neurtzeko, ebalatzeko aipatu dugun hori. Urrungo diapoetan induguna da, matriz hau zatika haunditu irakurri ahal izateko. Horko letra txikiegia gelditzen dalako edo. Baina ideia hori hartu. Berak intzun, lasterketan aurretik, lasterketaren bitartia eta lasterketa ondoren zer neurtu beharko litzateken. Eta eskerrean, vertikalian ikusiko dugu, zer neurtu beharko litzateken, eta eskubian, goitik bera, vertikalian ikusiko dugu, zein eremutan adierazle bakoitza aplikatu behartzen. Urrengo diapositibak dira, kuadro hau handituta irakurri ahal izateko barruan jartzen duena. Eskerreko zutabean, goratzen baldin bazarete, baimenak zabaltzakoan eta zein beharko da. Ibilbidea nola prestatu, rekorridoa beha nola trazatu. Orduan, kotxeak ibiliko di aurrera atatzea, zarata egongo da, zapalduko dira gauzak, hauntza zabalduko da, kutsadura eta bar. Gero, nola prestatu, justu karrera bezperetan eta bar. Orduan, nola markatu, nola pintatu, desbrozadorak zen neurritan erabili, nola kokatu señalizazioa eta bar, eta gero, lasterketaren bien bitartean gertatzen denean, jende pila bat hain inguru horretan, zapaldu, erosionatu, soinua, usaila, partikulak, hautza eta bar eta bar. Orduan, horiek zian, eskerreko vertikalean zutabean zeuden aldaerak, aldagaiak, variantez. Eta orduan, horietako bakoitza gurutzatu beharko litzateke goitik bera vertikalean dazkagun hauekin. Hau, buelta eman diot hobeto irakurtzeko. Baina, lehen aipatu ditugun aldagai horiek, eremu hauetan, zen neurritan eragina zuten. Lurra, bera da forologia, urak, gainekoak, azpikoak, landaretza, fauna, ingurune sozial, orduan. Berak, azterketa horretan intzun, lehenengo mendiko lasterketa horretan intzun azterketan, parametro hauedanak neurtzen zituen. Eta lasterketa horretan gero sailkapen hau posible hementzan inbertzun puntuazio atal bakoitzaren azpi puntuazioa honen arabera kategorizatzen zuen gero. Bueno, orduan, berak lasterketa batian hori egintzun eta hori gero aplikatuzun beste guztietarako baligarria den edo metodologi hori. Estatu mailako mendi federazioa FEDMEK, mendiko lasterketak antolatzen ditu, eta hori ikusten duzen nola jartzen duen, carreras por montaña. Zeren atletismoko federazioak ere antolatzen dituko lasterketak. Eta orduan, mendi federazioak antolatzen ditunak izena dute carreras por montaña. Eta atletismo federazioak antolatzen dituna carreras de montaña o en montaña eta ultratrail da ez dakiz zer. Baina izen desberdina jartzen dio batek antolatu edo besteak antolatu. Eta epaiketetan ibili dira eta oraindela gutxi atera bat, baina oraindikan FEDMeko adituakin nortan zitzen duen eta santzean laburpen aste honetan aber bilatzen zian eta aste honetan ez dut bidali. Horren zain dago. Baina, eta biltzazte beraien artean tarta nola banatu. Lasterketa hauek nire eremua dira eta hauek niri dagozkide, eta besteak ez, hori nik, eta hori da biltzazte epaiketetan. Eta hor dira, asfaltatutako ez dakizema baino gehiago balin bada, orduan atletismokoa. Baina ez dakizema baino gutxiago balin bada, orduan mendikoarentzat. Eta hor da biltzazte, beraien artean zestra legal horretan. Mendikoak bere web orreldia jartzen du, 150 baino gehiago izan behar duela, pista ez izatea, baizik da bidezio horra izatea. Eta horrelako irizpideak jartzen dituzte, baina bata beste mokoga, orduan azkenengo epaia sentitzen den, baina guarendik ez den jakin zehatz mehatz nola indun banaketa hori bat eta bestearen artean. Bueno, FEDMek intzun abiatutako esan dugun lehenengo ikerketa horretatik, proiektuetatik,
totxo bat argitaratu, ja 2011an, nolabait, mendi-lasterketa bat antolatzerakoan, ze irizpide mantendu behar diran. Eta kalteak murrizteko zen neurri hartu behar diren. Gerora, oso gerora, ikusten duz bezala, Atletismoko Federazioak ere atera zuen berea. Hor, esan behar dago, hau askozaz ere malguago dela, eta askozaz ere lasaiago da. Mendi Federazioaren asko zorrotzagoa da. Baimena emateko, eta ze eskatu behar dan, da ze bete behar dan, eta zer da. Eta hor tartean, orientazioko lasterketentzako ere atera zuten bere totxoa zen neurri hartu behar dira naturarekiko kalte negatibo hori ahalik eta gutxien izan dadin. Bueno, hemen ikusten duzue Bizkaiko Foru Bizkaiko Foru Aldundiak este zabaldu horrez agia, ze bestela baliagoz. Hor ikusten zuen, Bizkaiko Foru Aldundiak atera zula bere normatiba, bere araudia, mendiko lasterketa horiek eta nola regulatu. Orduan, ez deus sakonduko gain hemen gehiago, baina nolabait, kezka hori hor dagoela eta neurriak hartu behar direla. Orduan, hemen jartzen du, baimen eskatzerakoan, hori, ze datu sartu berdian, eta gero baloratuko dela, horien arabera, baimen eman edo ez. Eta partaidetzak kopurua mugatu egiten du, eta bar, eta bar. Arabako Foru Aldundia ari da bere araudi propioa sortzen. Telefonoz ditzen un arduradunarekin, eta esan zian, oinarri bezala hau hartu zutela hasiera batean abiapuntu bezala, gero bertako elkarte eta erakunde desberdinei aukerak eman dietela ekarpenak egiteko eta bar, zirriborroa ari dira prestatzen, baina hori argitartzea prozesuak filtro asko pasa behar ditula eta oraindik datak epeak ez ziala esaten, baina ari direla horretan. Eta Gipuzkoakoarekin hitzein da, pasazian baimena eskatzeko ze esteka dagoen gesten duzu eta ze datu bete behar dituzun baimena eskatzeko eta ze baldintzak eta ze eskatzen dizuten onartu lez lasterketa hori. Europarkek aterazun beste totxo hau 2016an, eta hau da danetan sakonena, lodiena, zehatzena, eta hemen daude pila datu zen neurri hartu behar dien eta bar. Ni saiatuko naiz ahalik eta harinera eta sintesi egiten edo, baina pixkat horko aipamen batzuk edo lan hortako aipamen batzuk. Ze helburu ditun lan horrek, argitalpen honek, usten dizuet irakurtzen. Eta helburu horiek lortzeko ze eragin multzo hartuko dituzte. Orduan, guain urrungo diapotan, jungo gea hauetako bakoitza argitzen. Ikusten zuen, 7 gai, orduan, bakoitzaren inguruan zen neurri proposatzen duten. Hau da, superlaburpen sintesia, berez dia folio pila bat, orduan pixkat. Hauetako bakoitzan zen neurri proposatzen du. Ibilbideari dagokionez, saiatu betiko bideak erabiltzen, PR-ak, GR-ak, ez sortu bide berririk, ez ibili desgozadorekin hor jatta bazter berriak garbitzen, ezin daitekela erten bidetik, aldana irterak eta metak herritik gertu, asfalto daun lekuan, eta hor jende pila daun lekuan, hori gertatu dela herritik gertu, ez han mendian ez daun lekuan. Beste gauza batzuk dira begibistakoak, leku oso lehorretan ez da bengo kasua, baina aipatzen dute erreka inguruak edo karrera pasa baino lehentxio erregaiatzeko. Bestela hainbeste jende zapalduta, hautz asko juten dela ura, eta horrek kalte handia egiten diola zer. Orduan, horrelako neurriak. Publizitatea, jartzen du, hemen guztiak jasarte ez jakinarazi. Atletismoko manualak esate batako ez du hainbeste itxoiten. Ark esaten du, publikatu daiteke aldez aurretik. Orduan, aipatutako malgutasun desberdinak eta bar. Esan duguna, horrea jende asko jungo da, horiek danak, gazele esaten dute, ponerren valor la importancia del entorno. Oda, babesgune hori, ze ospetsua da, ze garrantzitsua da, zergatik handan importantia, hor jende asko hurbilduko da, horiek danai informazio hori iritsi arazi. Eta, bukatuta gero, animatu jendea konponketa lanak egitera, eta voluntaritzan sartzea, eta horrelako kontuak. Beste multzo bat,
balizak, seinalizazioa, nola izan beharko luke seinalizazioa. Orduan, material biodegradable, berriz erabili daitekena, egun berean jaso guztiak, ez daia gertatu batzutan gertatzen mundetik guaz, eta ikustitu hor astarnak ez dakize karrera pasasan handikan, zintzilikatuta eta bat. Ze material erabiltzen dugu, ez erabili metalikoak, tornilluak, pintura, olakoak ez erabili zerbait oso erreza, biodegradablea, edo erraz kendu daitekena eta bat, eta kendu egun berean. Habitallamiento puntuak. Bertara kotxez material erabateko moduan, bakutzak bere ontzia baldin badaramaki hobeto, ez plastikozko basoak hartu eta botilak eta bota, bakutzak beria eta gero buelta jasoko dula, izena ipinita norena den, ikusiezko almendian zerbait botata, zenbaki torsalan zenbaki auki dezala, neurri ugari. Gipuzkoako Mendi Federazioko arduradunak esaten zian, lehenengo lasterketetan beraiek gero astian zehar pasatzen ziala leku horretatik eta habitallamiento ondorenetan danetik topatzen zela. Hori bukatu zela. Gaur egun pasatzen diela astien zehar eta ez dela inolako muestrari gelditzen. Dana jasotzen dutela oso ondo. Orduan, azpimarratu behar dela ze esfortzu zelan egiten duten antolakuntza aldetik. Zaborrarekin imaginatuko gera, begibistako gauzak. Eta zenbait aholku korrikalarientzat. Beti ezin daitekela ibilbidetik gerten. Aldapa berako zigizaga batutan, lasterketa malibazioaz beti tentagarria izaten da, zuzenien hartzea eta bat. Horlako zerbait ikusizko, eliminatu ditugu, kanporatu ditugu, hori garbi daukate. Lasterketa guztiak ezin daitekela markatutako lekutik atera eta bat. Eta antolakuntzarentzat. Antolakuntza batzorde bakoitzaren ordula pertsona bat ingurumeneko arduraduna edo. Han erabakiak hartzerakoan, ideia botatzekoan, eta lasterketa egunean ere hortaz arduratuko den pertsona bat. Betetzen ari dela hori guztia. Jarraitzen dugu antolatzaileen eremuan. Lasterketa bukatu ondoren, batzuk egiten voluntarioak eskatu eta jun gauzak berreskuratzea, atxurrakin eta lurra ondo jarri eta ez dakiz zer. Beste batzuk egiten dute, ordaintzerakoan zati bat eman gero talde bateri hortaz dedikatu den eta bar. Baina lasterketa askotan gero berriz konponketa lan egitera edo juteko neurriak hartzen dituzte. Badaude sello berde de calidad, lasterketa horrek bete ditzen ditula baldintzak, zaintzen dula, eskatzen dela naturarekin eta bar. Eskara bat izaten da, ze fetxetan egiten da lasterketa hori. Eta animalien kumatze garaiak eta horiek saihestea eta eskatzen da. Orduan, hemen ikusiko den zen horretan betetzen den edo ez da betetzen, baina zik horretan sartuko. Baina, egun zen lekutarako horri garrantzia handia ematen diote. Horrelako fetxetan ez ditezela hemendik pasa, ze justu horruntxe behar dute pakea eta txituak ateratzeko, eta jaiobarriak aurreratzeko eta bar. Hau da Kilian Jorneten fundazioko web orrialdea. Kilianek dauka fundazio bat, bere diru iturriak eta sponsorak eta sortzen ditu, eta dirua horreta dedikatzen du. Bukatzen ari gara, Eta azken ikerketa bat, eta azkenetako dau. Gu nahi deu parte hartzaile horiek guztiak ezi nahi ditugu, sensibilizatu, konsensiatu, natura ze garrantzia daukan, da beraiek ze garrantzia daukaten, ze eragin egin dizaketen horrekiko. Lasterketa egunean, polixe bana daukate gainean, eta badakite zerbait okertzen bali madea, kanporatok izango dira, eta bar. Baina urtean zehar, eta gizuen bezala, volumen handiko jarduera fisiko, ariketa fisikoarekiko entrenamentoak eskatzen dizu, entrenamento luzeak, volumen handikoak. Eta milak asko dira, eta horiek danak urtean zehar hortik dabiltzazte entrenatzen. Orduan, indar dauna da, horiek guztiak ezi mentalizatu ze garrantzia daukan, eta berein papera, berein eragina zenbaten jokoa den.
Horretarako zuk esku hartze interbentzio bat iten duzunean, publizidadetik poblazion diana edo bideratuta hartzaile batzuengan, egin behar duzuna da, ezagutu bereiek nolakoak diran, nola pentsatzen duten, ze balore dituzten, eta orduan, egiten duzun formakuntza eragingarriago izango da. Orduan, Kataluniako INEFeko irakasleak intzuten ikerketan izen zen, mendila azterketariak edo ezagutu barrotik nolakoak ziren. Galdetegi pila pasa zituzten eta bar, eta orduan deskreba pentsatzen egin zuten, hauek adina, formakuntza akademikoa, saletasuna, eta inkesta pasa zizkieten, zertarako preseuden, zer gustatzen zitzaien, zer, orduan, nolabait, hortik aurrera, garrantzitsua dana da, mendila azterketari horiek guztiak, ea konsistiatzen ditugun. Gipuzkoan esate bateko eredugarria da eskalatzaile kolektiboekin egin den harremana Mendi Federazio eta beraien artean. Biak berrera habilitatzeko eta baita ere bat eskatalogatzen danean eta zen da bar, nolabait garrantzitsua da beraiek onartzia, begionez ikustia horrek horrela izan behar duela. Orduan, harreman hori oso importantea da. Orduan, esan da bezala ikerketa honen garrantzia. Hemen pixka dokumentatzeko konsultatu dian iturriak eta bar, eta ja, bukatzera nijoa. Pasan garaia, Bueno, orduan. Begibistakoa da, guk naturaren gandik onura batzuk jaso behar ditugu, trukean nolako jarrera izan beharko dugu guk ere naturarekiko. Ez da agortezina, ezin dezakegu jarraitu planetan nahi dugun guztia egiten, zen gauza asko bukatu egiten dira, eta neurriak hartu behar ditugu horra eritxi baino lehen. Orduan, harreman sinbiotik hori garbi izan beharko duke guztiok. Eta, aipatuko Meissnerren liburutik, 3 izalditxo. Eta bukatzeko nire azken hitzak, eskubiko goiko argazki hori ez da lasterketa bat. Hori omen da Everesteko ohiko prozesioa. Amaira zamarrean, aspaldian horrela omen dago hango peregrinazioa edo. Orduan, esandakoak esan dakeura, amaitzaldea. Nik uste kirola eta jarduera fisikoa eta hiritarren artean bultzatzen jarraitu behar dugula, oso onuragarria dalako guztientzat, baina gauza dena bezala, gehiegizkoak bere kalteak ekarritzake. Orduan, aztertu berko deu, zergatik babesgunen barruan egin berdian eta ez bestelako mendio natural librean, aztertu berko ditugu kopuruak, aztertu berko deu, eta hor oreka bat bilatu berko dugu. Orduan, oreka hori kolektibo batzuntzat, izango da oso alde batea, beste kolektibo batzuntzat, besteentzat, hor jari ez nahi sartuko, baina ea lortzen dugun estea kirolari guzti horiek, ze garrantzia daukan beren eraginak, bere paperak, ze kalte posibleak dituen, eta orduan, ea jarraitzen dugun, gure hiritarrak kirola egitera, ariketa fisikoa egitera animatzen, baina gure natura eta gure biganistasuna eta altxorrak zainuz. Mila esker. Saiatu naiz ordu betian sartzen. Eskerrik asko. Oin bate galderan bat edo baldin badako comentation bat, mesedez, graba egiten dunez gero YouTuberi egoteko, entzuteko mikrofonuak galderak, bale? Eskerrik asko, Luis, oso itzaldi hona eta biharrezkoa, eta herridaretan emun biharrekoa. Sakondu bidan gai bada, eta ondiok hasi besterik ez du. Uste dut oso ondo enfokatu duzula, eta niri asko ikuketan duz gai honek, zati mendixan asko ditzen naiz, eta kompetizio asko ikusi dut, egunero ikusten da. Eta esaten duten mugan oso ondo enfokatu duzu, baina ni puntualizazio batzuk egingo nituen edo eta bestalde eskerrak emun hori antolatzen ibiltzen dira jentera nahi. Garbi esan duzu, kirola oso garrantzitsua da, eta mendixan kirola enbida, eta Euskal Herrixan eta, Estado Espainola dugula jente asko bolondrez dut dabil antolatzen, eta txapo. Ipinizu eredu eskaladana. Eskaladak gukizun gauza bat onak Gipuzkoan. Goiz hasi zala arautzen edo
akordio bat egiten mendi federazioakin. Lasterketakin berandu gabiltza, igezinezko. Ez gara hasi, bere garaixa, eta izan da boom bat, eta orduan jente dana gura da mendixan korrekak 1000 probatan hartzea. Baina, bueno, nik uste dut ordua dela honin neurri bat hartzeko. Beste bat, ez duzuna aipatu nereza da, zenba gasolina konsumitzen dugu. Parte hartzaileak goiazen mendi gara, bueno, danok, Aizkorriko maratoira begiratu ze jente datorren nondik, eta zenbat, ni lehenengo pekataria ni asko mugitzen ez leku batetik bestera. Baina, eta lasterketetan inpakto gehiago nire ustez egiten dabe ikuslia korrikalaria baino. Ikuslia mugatu beharko genitxun. Horko argazkiseak oso ona, hori ikusten. Zenbat igotzen garen, eta nola juten garen gure txakurra, gure drona, gure kamera, gure zarata, gure txafleruak, eta dana. Eta kotxean aldan goie. Ni nahi de karrera ikusi 4 lekutan. Ordan kotxe hartu behar dut batetik bestera, ohara joan eola. Eta mugatu egida, hori Aizkorriko, Aratzeko parke naturalea. Egun hori, eta aurreko egun autokarabana guztia, da harrigarri zen. Eta Oñatiko Aloñako igoera, arriskua dauka bide horretan jarraitzea. Zenbat ikusle, burun aragora joan, danak animatzea. Animalixak bastante blistu dira, eta ohitu egiten dira. Eta landaretza ez, landaretza sufritzen du. Lurrak asko sufritzen du, baina lurra sufritzen du batez be egunero goiazen da. Guk eroseino handixena daku, hemendik Urbixa, Arantzazutik Urbixa, Txindokiko igoeran eta Aiako Harriko igoeran. Eta horiek egiten du guk astebururo. Eta lurra galtzen da. Orduan hor lana egin bida. Bixa jun Txindokira eta ikusi Txindokiko igoera normala nola dagoen. Eta hori egiten du guk astero. Eta bueno, luzatu neke eta ez dut gurak egitea. Eskerrik asko. Bale, eskerrik asko. Eta mila eskerrik arpenegatik. Ados nago esan desunarekin. Hor, zerrenda luze horiek oso azaletik pasaitu duen horietan, aipatzen da jende kopuruaren kontua, garraioaren, trasladoen kontua eta bar. Kotxe rally lasterketetan, aspalditik asumituta dukagu, publikoa edozein lekutan ezin daitekela jarri. Eta han oso zorrotz mugatuta egoten da, non ikusleak jarri daitezken, eta non ezin daitezken jarri, begibistako arrazoiengatik. Orduan, aipatuako manual horietan azpimarratzen da. Mendi lasterketan esan beharko litzatekela, eremu hauetara ezin daiteke etorri ikustera. Bioaniztasuna aberatzagoa dalako, kalte handiago egin delako, dena delakoa. Publikoaren kontua hor dabil, bueltaka manualetan hor dago. Hemengo lasterketan ez denik zautzen inoiz mugatu danik edo eremuik, edo kopuruik, edo horlakorik. Eta bai, karbono 14, karbonon astarnan hori edo norketana eragin handia duela, hor dago. Orduan, bai, bandatu zurekin. Kaixo, eskerrik asko zuen azalpenagatik, asko gustatu zait. Gauza bat, ez da kontatu azken finean zergatik mendi azterketek egin duten horren besteko aurrerapena azkeneko urtetan, eta izan da nolabait ere hemen esan berri dana ikusleak daudela, eta horrek publiko bat sortzen duela, eta publiko horrek nolabait ere gero negozio izugarria biderkatu egiten dela nolabait ere zapatietan eta materialean eta bezalakoetan. Orduan hemen badago nolabait ere negozio handi bat montatu eta honen inguruan, eta gero prentsak baita ere nola dirua mugitzen duen, baita ere bultzatu egiten duen. Mendizaletasun normala nolabait ere alde batera utzi dira gaur egun. Eskalada, ez balin bada punta-puntakoa, ez da nolabait ere prentsan agertzen. Mendi martxak baita ere bigarren mailan geratu izan dira. Gaur egun agintzen duena mendiko kirolean da mendi martxen jarduera. Eta adibide bat kontatu izan dela eta Aizkorriko mendi martxarena jarraitu izan diot azkeneko urtetan, eta 2011an bertako teknikariak Alberto Aierbek Goierriko eitzan esan zuen egindako elkarrizketan, nik uste dut 500 ezin gaitezkela pasatu korrikalariak aipatuz. Azken finean, jendeketu ezagutzen, baina Aizkorri
Aizkorriko maratoia jaio omen zan, eta prentsan jarrita dago, Zegama herria biztaldez jeisten nahi zela, eta nolabait ere asmatu nahi izan zuten jarduera bat zeinak emango ziela nolabait ere populazio handiagoa. Hori izan zen jatorrizko zera. Bosteunetik ezin gaitik zela pasa. Joan den urtean, 2025an, eta prentsa jarraitu eta Goierriko hitzan, 585, 10 hasi egin da azkeneko urteetan. Zan nahi dudana da, nolabait ere, oain dela 15 urte uste zena, nolabait ere gainditu indela dagoeneko. Alde hortatik. Orduan, ez dela nolabait ere, beti badago nolabait ere, maila goago bat iritsi daitekena eta usten dena. Aizkorriko parke naturalea daukionez, lagun bat, ezin da daukat katzetari da lagun bat, eta behin ongurutik inbilaldi bat eginez, esan zen, hemen harrapatzen bali magute drona, justo, parke naturalen barruan egale egiten, eta argazkia publikatzen eta bestelakoa, izugarrizko isuna daukat. Gero, horrelako proba horretan, arazoik gabe egiten da kontu hori, dronak galdatzea eta saltzea. Orduan, legedia nolabait ere oso malgua dela zenbait gauzetako. Eta gero, nire lagun honek behin interneten, oen da urte gutxik, batzuk esan zion, erderaz batek esan zion, esto da las Canarias no pasa. Hau da, han parke naturala da. Eta han legedia zorrotza da. Hemen nolabait ere, beste gauza bada. Vale, mila esker. Okerez bali manago, azkenengo urteetan 10.000 inguru edo jende saiatzen da izen ematen parte hartzeko edo. Orduan, kontuan izan behar dugu, gizartean eskaera hori ere egon badagoela. Orduan, nolabait jende askori eseskoa ematen zaio, jende askori mugatzen zaio aukera. Orduan, oreka bilatu behar da. Ere bat ados nago zurekin, nola egiten den askotan, salbuespen bezala, egun horretarako daukagun babeseko araudia edo ez dugu, beste alboa begiratuko dugu, egun horretan event hori aurrera ateratzeko eta bat. Orduan, betikoa, eztabaida alde batetik eta bestetik, baina bintzat jakin dezagun eskaera demanda sozial hori ere hor dagoela. Nik aitzadet garai batian bertakoentzako kopuru handiago jartzen zutenak, zenbait jendek marabilak egiten zituela enpadronatzeko Zegaman da horrelako historiak eta bar. Orduan, ados zurekin, baina, pixkat, empatia lan hori egin behar dugula, nola badagoen gizartean beste kolektibo erraldoi bat ere, beste ikuspegi daukana. Orduan, ados zurekin. Ez ikuspegi hori, baina ni berez ez nago, ni mendizalea naiz, eta ni kapazan naiz, eskorri ez igotzea nire bizitzan nagokidana, hemendik aurrera, nire jarduak nolabait ere kalte egiten baldin badu. Nolabait ere, neortu egin behar da hori. Ni neok konsekuente izan behar dugu, gu baita ere, gu geho, estariak, baserritarrak eta bestelakoak, baserritarrak han dauzkate lana, eta hor defendu dezake, baina badaude, jarduera asko nolabait ere mendian aritzen garenok. Eta denok daukagu gure apurra egiten duguna. Hor ikusi behar azken finean, asko gutxi neortu egin behar da eta erabaki hartu. Hau da, nire iritzia. Bai, mila esker. Beste alderarik? Ni berrezik dut, berra. Barkatu, zuzenean eri izan ditena ez luzatzeko txapakin. Barkatu. Oñatiko Aloñako igoeran, aurten ibilbide aldatu dute Zaizuriaren gatik. Egiten dute Arantzazu aldean, garai horretan Zaizuriak umatzen du, eta esan nahi dut, badagoela mendizalen artean, ondio jente asko badaukala sensibilidadea. Eta gauzak azaldu ezkero, jenteak ulertzen du. Uste da, kolektibo bat, eskaladoreak egin duten antzera, beti daude salbuespenak, sensibilia daukatela zuk esan duzuna, nahi dugu kirola egin, baina nahi dugu ingurumenean aldan gutxi egin. Aloñako igoerakoak ez dute inongo arazorik euki, ibilbide aldatzeatik Zaizurengatik. Eta arrasaten berdinen dute, Bizkaitarrek araua daukate, eta Zaizuria nola zegoen, baina Gipuzkoarrak ez ziren enteratu Bizkaitarrek araua zeukatela, eta Zaizuriak umatzen zuen Bizkaian, baina karrera udalaitzen pasatzen zen mugan.
Orduan azaldu zitzaienean zaizuria dagoela Bizkaia aldean garai horretan ibilbidea aldatu dute. Orduan badago sensibilitatea eta lana egin leike. Eta azkenengo gauza esan nahi nuena zen, niretzat, inpaktu handiena ez da natura, inpaktu handiena da gurena. Osea, jutea mendira, jarri duzu lehengo garai bateko mendizaleak egin dituzten aipamenak, ez? Zuaz bilatzen, pakea, lasaitasuna, gaur arratsaldean zuia Zaloñara, eta zu bakarri zaude, eta tokatzen zaizu Eskorriko maratoi egunean. Edo Loñoko beste baten jendetza hori dana, nik uste kalte egiten nahi gehala gure buruari. Nik izan duten bezala oreka hori, ez? Erdibide hori nola bilatu. Bai, arratsaldeon. Bueno, korrikalarien inguruan zentratu dugu gaixa, baina badauz beste hainbat jarduera medizan egiten dienak, adibidez bizikletan, gaur gainea bizikletan bateri saldu dauz, eta jentia joaten da, nahi duen moduen eta gure dagoen eran, ez da. Konzertu egiten dira, horre guztian inguruan badago normatibo bat, edo bizikletaren inguruan badago normatibo bat, edo komeni da, normatiboa sortzia edo. Bizikletan inguruan, ni dakidanez, legez dio pistatik ezin dirala erten. Ni dakit, ni bizinezen inguruan edo, hango mendi tontorrako gurutzea ohikoa zela jotea, eta basozain bat hasi zala, gurutzen ikustezun bizikleta guztiei izuna jartzen. Pistatik atera intzia onera tortzeko. Orduan, idatzita hori dago. Gero ja legea bete arazteako... Idatzita natura konservazioaren lege zaharrean. Eta zen ingurune babestutan. Aiako paueta ingurune babestu da. Orduan, han bai zegoen debekatuta lege zaharren arabera. 2008 batean legea aldatu zen. Eta jastu jartzen hori. Behar da, erabilera publikoa arautzen duen lege bat, hiru lege, hiru territorio behar, komunitatea autonomoan, eta esateko, Gipuzkoan ez zaude obligatuta baimena eskatzeko karrera bat egiteko. Dago, agiri bat eskaera egiteko, baina ez dago ingo araurik esaten du eskaera egin behar duzuenek. Bakarra Bizkaia da, jarri duzu 2009koa, Bizkaitarren bai dokonte araututa. Eta Gabarrek batzen nahi da, baina Gipuzkoan ez. Eta ez daukagu, ez komunitatea autonomoan, barautzen duena, eta dauzkagu, zuk esan duzu mugan, aktibidade asko ugaritzen nahi dira. Bizikleta ugaritu da asko. Motorduna, gehiago, drona, parapentea, eskalada, funambulismoa, bi motor bat ibiltzen da hemen, ala delta bat ibiltzen gora eta bera. Aktibidak asko ugaritzen nahi dira, eta ez daukagu arauri hori ordenatzeko. Eta ari gara, kaleko eredua mendira eramaten. Kalean ja, Samamesen edo Ipuruan edo elkartzen gara jende pila bat, nahi dugu gauza berdina mendia egitea. Eta mendia ez da kalea. Besterik ez badau, horlaxe itxiku. Nahi, oso ondo. Eskerrik asko tortiatik, eta eskerrik asko